Gure bihotzetik gertu, sentipen bada agertu, kalitatezko euskal hezkuntza dugu betikon indartu. Betikon denok ezagun, ikaskide eta lagun, parekidetasunean eziz, zoriontsuta euskaldun. Betikon argi daukagu aurrak bere baitan daukala pertsona gisa garatu eta zoriontsu izateko ahalmena. Horregatik berezkoak dituen gaitasunak garatzeko, maitatua sentitzeko, espazio euskaldun zabal, seguru eta aberats baten alde egiten dugu. Haurren autonomia eta interakzioa bultzatzen dituena, beraien jolasa eraikitzeko aukera esplorazio askearen bitartez ematen diena. Eginez eta gozatuz ikastera gonbidatzen dituena. Gure haurrek zailtasunak kudeatu eta beraien gaitasun guztiak garatu ahal izateko, konfiantza izan behar dute bere buruarengan, besteengan eta inguratzen dituen horretan. Gure ardura, familiekin batera, konfiantza hori eraikitzen laguntzea da. Horretarako, haurren zaintza, behaketa eta sentikortasuna gakoak izango dira. Eskaintza horri esker, gure ikasleek bizitzarako horren beharrezkoak diren konpetentziak modu osasuntsu eta aberasgarri batean garatzen dituzte. Jolasten ikasteko eta ikasten jolasteko. Zentzumenek aberastu egiten dute umearen ikasketa prozesua. Naturak berez darama umea esploraziora, ikerketara eta jolastera. Eta betikon prozesu hori berdintasunean eta errespetuan ematea gura dugu. Denok elkarrekin. Ez dago gatazkarik gabeko elkarbizitzarik. Gatazketan emozioak eta sentimenduak azaleratzen dira, eta bere alde onak aprobetxatu behar ditugu. Hau da, gatazka bizikidetza hobetzeko aukera moduan hartuko du. Hitz egin eta elkarrentzun. Elkarrekin hausnartu. Akordetara heldu. Gurea kiba ikastola da. Jantoki propioa dugu betikon. Bertokoa, sasoikoa eta ikastolako sukaldean prestatutakoa da gure menua. Herriko denda txikietan eta 0 kilometroan zuzenean ekoizlei erosita. Bai hortuariak, haragia eta arraina. Elikadura subirautzarako urratzek emanez, menu osasuntsua eta gozoa inguru hezitzaile batean. Euskal Herriko ikastolak kooperatiba europarreko kide gara. Euskarazko hezkuntzan aintzindariak izanik eta geure ikasmaterial propioa sortzen dugu pedagogia eredu aurreratuenei jarraituz. Euskara eta euskal kultura ardatz hartuta, jatorri, trebetasun, eleaniztasun eta inteligentzian hitzak kontuan hartzen dituen hezkuntza eredu inklusiboa da gurea. Euskaraz bizi gara! All around the world. Etxe merveille. Euskal kurrikulumean jasotakoari jarraituz, proiektua konpetentzietan oinarritzen da, eta bizitzarako ezinbestekoak bezain baliagarriak diren disiplinarteko konpetentzia orokorrak zehazten ditu. Elkarrekintzaren eta manipulazioaren bitartez, edukiak eta baloreak errezago eta hobeto barneratzen ditugu. Gu geu izatien ikasten dugu. Errespetuz eta konfiantzaz elkarrekin bizitzen ikasten dugu. Gure ideiak, iritzak, sentimendok eta beharra komunikatzen ikasten dugu. Hausnartuz ikasten. Eta pentsatzen ikasten dugu. Gure eskuekin egiten eta ekiten ikasten dugu. Naiz eta urteak pasatu oso gertukoa sentitzen dut ikastola. Hemen familia giroan gaudelako.